Hori da eskuartean dugun gaia, zurea da hitza. Bueno, eskerrak antolatzaile guztiei, hemen dauden guztiei, oso pozik nago hemen nagoelako, Ankaratik iritsi berria naiz, eta gero nahi nuke ate hori, beirazko ate hori zer arkatu. Beraz, bi gauzen artean zerbait gaizki funtzionatzen baldin badu ez da nire errua, baizik eta Ankararen errua izango da. Bueno, hasi nahi dut Europar identitateari buruz hitz egiten. Hau ez dira nire kategoriak, niretzat galdera da, zein ari da eskubideak irabazten eta zeinek galtzen ditu eskubideak, hori da galdera. Eta bigarrenez, nik uste dut Europa beti izan dela, bueno, ingeles ez gustatzen esatea, herri kriollo bada. Hau da, guk Karibekin lotzen dugun zerbait ez aldala. Bueno, niri gustatzen zait provokatzea. Eta historia txiki batekin hasiko naiz, Haussmann asmatzen ari zenean Paris, batzekien langile gehiago behar zituela, errekrutatu egin behar zituela, atzerriko langileak, eta bazekien baita ere, Frantziako langileak nahiko anti-emigranteak zirela. Eta beti horrek implikazioak zituela. Beraz, errekrutatu zituen katolikoak, belgikarrak eta alemanak. Pentsatu zuen ez zuela okerregingo. Pentsa dezakezu ez egerta zen. Frantziar langileek esan zuten ez hauek dira katoliko okerrak. Katoliko txarrak. Hau kontatzen dut eta historia hau askotan gertatzen da berriz ere Europako toki askotan adierazi alizateko bi gauza. Bata, Europak badituela horma mental batzuk, herri guztiek dituzte, Estatu Batuek ere badituzte. Baina bigarrenez, gure historian beti zurgatu behar izan dugu atzerritarra. Eta atzerritarra zure lengusua zenean, baita ere lan ondila zen. Hau da. Eta hau da Europar hirien fusioaren ondorioa oso arduratsuak zirenak. Guk ditugun lehen datuak demografiatik hortik atera ditugu. Beraz hori guztia iraganean, non atzerritarra zen zure lengusua. Hau da, itxura bera, ezakien nola esaten den gaztelaniaz, ni holandarra naiz, beraz argentinarra bizi naiz, hiztegia baino azento gehiago dut. Ez didazu sinistuko, baina ezken sinistuko duzu. Beraz, hori esateko gaur egun, Europan antimusulman diren horiek, arrazionalizatzen ditenak, esplikazioak ematen dituztenak, nik uste dut ez dela hain desberdina gertatzen dena Belgikako langile katolikoen gertatu zen naren kasuan, hau da, katoliko okerrak. Orain dugu instantzia handi baten begirada kultura, erlijioa, esate baterako musulman herrialdekin konkretuagoak izateko. Nik uste dut hori fantasia bat dela. Ze, fijatzen zarenean iraganean ikusten duzu beti egon dela arazoren bat. Kanpotarra etzen inoiz perfektua, hau da, exiliatuak ez baziran behintzat. Eta hortzirenak bere herrira bueltatzeko. Beraz, oso historio komplikatuak dituzten. Eta ulertzeko, orain, pasa nahi dut gai oso berri batera. Hau da, ze krisi ditugun gaur egun, eta esan, nire ustez, immigrazio, hizkuntza, errefuxiatua, horrek ez digula lagunduko. Jakina direla erbesteratuak, emigranteak, baina nik uste dut hemen ikusten ari garena dela fase historiko baten hasiera. Ez zuzenbide guztiz desberdin batean doana. Nik uste dut hemen ikusten ari garena dela prozesu batzuen hasiera. Oso mota desberdinetakoak izango direnak, ingelesez esango dut
habitat galerak harreko dutenak, hau da, gerra, 40 herrialdek dituzte gerra aktiboak. Hau, beraz, hori da, hau, egoera berelakoena ezin duzu hortik atera. Beraz, preso ondegi bada. Baina, baditugu, 350 milioi hektarea erosi dituzte egun bat korporazioa irigara lurra ondiez. Eta amagospat gobernu. Hori egiten duzunean, eliminatu egiten dituzu milioika norbanako, bere historia ekonomiko eta bat. Eta nora joaten dira, hoiek dira, hau da, hirietan bizi diren, aldietan bizi direnak, hau da, zuek badakizue hemen Euskal Herrian nola erabili lurra. Hoiek ere batute ezagutza hori, eta beste hainbat ezagutza. Beraz, hori dana badator bere lekuan, hau da plantazio handiak dauden tokian, pestizidak eta bar erabiltzen dituzten tokian, beraz, horrek lurra hiltzen du oso azkarze, esan nahi du lur gehiago behargo dituztela, eta gero mehatzaritzaren edapen ekstremoak, hau da, hori da habitatak pentsatzeko modu bat, aldaketa klimatikoa nik, beraz, hemen zer ari gara ikusten, hau da, habitat galera hori. Hau da, krisi espezifikoak bizi dituenak, beraz, migrazioaren hizkuntza, errefuxiatuen hizkuntza, da, gonbidapen antzeko bat ez pentsatzeko, hau da, historia sakon horretan ez pentsatzeko. Hirugarren gaia, Europa. Europa bere dituen arazo guztiekin, elementu negatibo guztiekin, izan da eskualde bakarra, non eskuzabala izan den benetan krisi honetan. Hau da, baina, gertatzen dena da, hemen, ari gara mundu osoan, 60 milioi desplazatu baino gehiago daude. Irakek ditu 3,5 milioi aitortuak. Afganistanek 2,5. Esaten dudanean, aitortuak, hau da, horrek esan nahi du, babesen bat arketu behar duten jendea direla. Eta Sirian ematen du, 11 milioi baino gehiago direla. Beraz, Europak jasotzen duena da elementu txiki bat. Eta azken urteko historioa aztertu ondoren, konturatzen zara, ez zaudela prestatuta. Hau da, nola baiteko eskaramendu bat zeola prozesuen. Baina datorrena askoz ere handiagoa da. Hau da, arazo hau globala da. Eta nik uste dut Australia, Saudi Arabia, Estatu Batuak, hoiek guztiek parte izan beharko dutela konponbidean. Eta gainera badera beste bektore batzuk, gaur aipatu ezin ditu danak, hoiek ere zer ikusia izango dutenak. Ulertzen dituzue land crops, water crops, hau da, erosketa lur, erosketa handiak, hori ere Europan sartzen da gaur egun. Beraz, adibide bat emateko, duela urte batzuk, argi zegoenean krisi ekonomikoa Frantzian etzela konpondu, jende gazte asko egon zen, seme alabak, bilobak zirenak, nekazarien frantsesek bat dute tradizio handi bat nekazaritzen. Eta esan zuten, nik nahi dut nekazari bat izan, gainera oso ondo irabazten da, Europar Batasunak diru laguntzak ematen dizkit, beraz, ezin izan dituzten lurrak aurkitu erosteko. Beraz, fenomeno hau guztia, erosketa handietan, nik uste dut Ingalaterran eta orain erosi dituzte, baina hemen datu asko egon behar dira, eta arazoak, guk ditugun arazoak, areta ondoaz, migrazioan eta errefuxiatuen kasuan. Hau da, Unio honetan, Mediterranean. Hori da izebergaren punta. Beraz, nik uste dut hemen pentsatzea besterik gabe
kategoria inmigranteetan eta refuxiatuetan horrek ez gaituela oso urruti eramango. Egia esan hemen pentsatu beharra dago. Pentsatu behar dira hainbat gauza eta aldaketa klimatikoaren auzia bektoreetako bada. Hemen benetan ari gara arazo guztiz serio bati aurre egiten. Eta egin nahi dut marginaren akotazio bat egin. Hau da, erdi hegoaldean, Midwest hortan, hor lur hori hiltzen ari da. Oraindik ere berdea ikusten da, fertilizatzaileak, pestizida daudelako. Beraz, prozesu materialak daude ikusezinak, ez gara ikusten ari gertatzen ari den guztia. Baina nik nahi dut laugarren gai bat egin pixka bat ikusteko ze topaketa dauden herrialdeen desberdinetan eta krisi honetan barrena gu egia esan refuxiatuak eta migranteak ari dira bizitzen. Nik uste dut hiria gaur egun gure mundu honetan dela espazio mugakide bakarra. Hori da bakarra hiria handietan. Uste dut ari naiz hiria handia ez hitz egiten nahiko anarkikoak ezin direna kontrolatu. Londres, Madrid, Barcelona. Hau da, ez dira hiriak bakarrik muga niretzako oso mundu asko biltzen ditu. Badute topagune bat non ez dauden arau ezarriak topaketa hori manejatzeko. Beraz, iraganean imperioaren muga ziren gaur egun muga hori ja ez da existitzen, gaina ez da interesatzen. Beraz, Txinak lurrak erosten dituenean edo zen herritan besterik gabe zer nahi du. Atera nahi duena eta behin aterata alde egiten du. Beraz, portu bat egin dezakete, badibidez, Rio de Janeiro bezala metalak ateratzeko eta alde egiten dute. Beraz, ez da iraganeko modalitatea baizik eta nozio estraktiboa da. Eta horregatik hori aldaera garrantzitsua da. Beraz, irira bueltatuz hori da gainera espazio bat non gaurko boterea hain ieskorra, hain zaila heltzen azken batean, hain bitartekotatua horrek badu une zehatz bat. Badira emakumeak eta gizonak dena nahi dutenak eta une horretan beti ere gauzatu egiten da espazio zudanean. Beraz, ezinezkoa da elkartze bat edo topakete bat izatea botererarekin. Azken puntua botererik gabekoentzat, hiria da gune estrategiko bat, gune bat non ez da botere irabazten duen tokian, baina botererik eza bihurtzen da konplexua. Eta konplexutasun horretan dago aukera ekonomia bat egiteko. Hau da, negutegian egiteko, esate baterako, ekonomian historia bat egiteko. Beraz, hiria eta gainera, eraiki behar izango ditugu, hiria asko, iritsi daune bat, non hiriak eraiki behar diren. Europan hemen zuek ez duzue sentitzen. Hau da, munduko parte askotan, bada herritar ikusezin bihututako batzuk, habitata ez dutenak. Baina, horretarako bitartekotu egin beharko da krisi karagarri hau. Modu positibo batean, kompleksu batean. Beraz, botererik gabekoen gana bueltatuz, hiri handietako hiritar gehienek ez dute botererik. Beraz, boteraren auzi hau
bueno, nahiko interesgarria da aztertzea. Migranteak, errefuxiatuak, ez dira, ez dut eskubiderik, baina hezkuntza maila oso altua dute, oso inteligenteak dira, beraz, hiri gunea bihurtu daiteke oso gune positiboa. Hau da, aurkitu beharrekoa. Beraz, niretzat, niri gustatzen zaidana hiriaren kasuan, gustatzen zaidan sistema komplexu bat izatea, baina osatu gabea. Eta nahasketa horretan, komplexutasun nahasketa horretan, eta irekiera horretan, hor dago bere bizitzeko aukera hori. Hau da, hiria, hau da, korporazio gehienak, eta gobernu boteretsu gehienak, errege erreginenak, finiti, ez daude. Baina hiriak, zeuden tokiak, bai, oraindik badaude. Beraz, ez dira bakarrik planifikatzailea, baizik eta espazio bat non botererik gabeko entzat, beti gustatzen zait hitz egitea, nola pobreak Latinoamerikan, nola beti dauden presente. Eta ez dizugu ezer eskatzen, hau da, boterea. Besterik gabe esaten dizugu, hemen gaudela baita ere, eta hau dela ere gure hiria. Beraz, nik uste dut, oso intermediazio oso interesgarria dela manejatzen hasteko orain egiten duguna, hau da migrazioa, erbesteratuak, ez bakarrik Europen, baina Europa delako kontinenteak, Europak ditu historia handia, beraz elementu batzuk komentatu nahi ditut, ari direnak hiriarekin gertatzen. Hau da, proiektu berri bat egiten ari naizena, eta deitzen diot, nori egokitzen zaio, norena den, zein jabegoa da hiria. Eta ez dago argitasun handirik horren gainean. Nik izan dut proiektu bat, nik espertuak ditut, Mumbai, San Paulo, Buenos Airesen, New Yorken, hainbat hiritan, ulertu nahian, nori dagokion hiria, hau da. Oso erregimen lausoa da eta asko aldatzen da batetik bestera. Beraz, gauza batek kezkatzen nau asko. Eta hor dago ze erosketa egiten ari diren corporate acquisitions ekin, hau da, corporate acquisition eraikinak hirietan hori beti egon da. Baina sortu egiten da gero 2000 krisiaren ondoren. Eta esate baterako 2013 erdialdean, 2014 erdialdean erosi egin ziren 100 hiri, 100 hiritan erosi ziren 600 bilioi dolar. Bakarrik besterik gabe jabegoak batzuetan edo askotan utxik daudenak. Eta azken urte honetan, 2014 erdian, 2015 bat trilio erosi da. Ez da baterako, Amsterdam hiri txikia da, egia esan, hor ia euneko irure euneko erosketak egoen dira urte batetik bestera. Beraz, nik erakutsi nahi nizuen datu batzuk eta ez aztu arrazoi hori. Hiria estrategikoa bihurtzen da, manejatu alizateko habitat galera ikaragarri hori. Nik uste dut hori dela emigranteen eta hor badago arriskua, hau da, hizkuntza hori erabilita ez dugu pentsatuko. Ah, bai, bale. Eta hortik beste zeo zer gertatzen bada. Hau da,
hori izatea ere hor dago, baina badago ere historia asko zer esakonagoa. Beraz, hemen erakutsiko dizuet ze ehun hiri daude, baina zuek jakin ezazuen hau diru desente da. Eta hiri asko daude, era askotakoak dira. Oda, ikusten da topean konzentrazio bat dagola, eta Madrid agertzen da, Barcelona, hemen, eta gero ere, baita ere, egonkortu egiten da, eta hiru hiri asko daude. Beraz, hau da kanpoko inbertsioa, eta hor lehenengoa nahasketa bat zen. Eta hor dago Londres lehenengoa. Beraz, hauek dira erabiltzen ditugun kategoriak. Hor, egin dut aipu bat sai alde batean, hau da jendeak esaten du, gentrifikazioa da. Hau da, da beste kategoria horietako bat, hau da gentrifikazioa bada. Ze, horrek bultzatzen gaituzte ez pentsatzera, bai. Baina Londres hartzen badugu, hau da lur, ez esaldi galatu egingo dut, hau da Katarko erregeak orain dute Londres erdialdeko zati gehiago dute, jabetza gehiago dituzte, Inglaterrako erreginak baino. Beraz, bai, badago gentrifikazio bat, baina ez dizute zer azaltzen. Hori ere esaten dut ikusteko zen puntuteraino diran inmigranteak. Oda, beraz, hemen pixka bat jarraitu nahi dut, beraz, orain, nik erosketa horiez gainera beste mekanismo batzuk aipatu nahi ditut, hor daudenak, espazio, hiri espazioa eskuratzen dutenak. Hau da, dentsitatea biltzen dute. Hau da, batek handitu dezake dentsitatea, baina desurban. Erosketak, hau da, hau ez da korporatiboa, lehen erakutsi dizuena da, korporatiboa da. Hau da, gero hemen, ikusten dira geografiak, hori dira gutxieneko prezioak, hau da, merkatu asmatu bada. Zuk antolatzen duzu merkatua. Eta, 100.000.000 bezala, beraz, eliminatu zoaz espazio asko, eta dentsitate handiagoa duzu, baina baduzu jendea hor bizi dena. Beraz, hor, esate baterako, Dubai, Shanghai, esate baterako, ekialdean, iparraldean erosten ari dira, Hong Kongen, hau edo erosle nagusiak, eta erosle nagusiak dira, Hongkonekoak, dira Txinako kontinenteko nagusikoak beraz. Eta etxauek utxik daude hau Londresen da. Hau da, niri horregatik sortzen zait nori, norena da iria. Ze, bueno, gauza gehiago dago, esateko hauek adibide utxak dira. Hemen nire beste gauza bat gertatzen da. Hau da, jendea egozten dutela bere etxetatik, estatu batuetan, 14.000.000, hau da, ikustezina,
geografia hori guk asmatu behar dugu, baina baita ere gertatzen ari da Europan. Eta orduan, eta dakigun bezala, hori bukatzen ari da. Hau da Hungaria, milioi bat, etxe, kanpora. Pero lo visible es también para mí. Patrielak dira, beraz, zer ari gara? Datu bekin erakutsi nahi dizuet, idea bat. De una privatizatzen ari dela. Hau da, une bat, zer gertatuko da toki hoiekin guztiekin? Non jendea bota dute, eta etxe huts asko daude. Horratik niretzat hori da zergatik inportatu hau denak. Inportatu lehen esan dudanagatik. Hiria azken batean da espazioa, non egin diteke historia, eta gainera niretzat oso importantea. Hiria ez egune korporatibo hauek. Eta hori zer da? Kaixo. Horrendik ez dizuet okerren erakutsi. Hemen beti gertatzen da, argi bat erortzen da. Iria, ingelesez zor dezake sujetu urbano bat. Ez sujetu razial etnikoa gure horrela gara. Naiz sujetu ez. Hau da sujetu espezifiko hori. Baina badira momentuak beti idian edo Jerusalemen bezala, hau da Bagdad eta bar, nun sujetu urbano baden. Nik uste dut sujetu hori sortzeko modua dela, modu onena gai hori egiteko. Ze hitz horiek gonbidapen hutsak dira. Beraz, nik zergatik ulertu du, zergatik izan daiteke sujetu urbano bat. Beraz, iristen denean, trenera korrika juteko unea, ze ejekutiboek ere tren hartzen dute gaur egun, bizkorrago delako, eta une bada non denok garen besterik gabe sujetu urbano bat, eta Bagdadeko, Jerusalemeko irizarrak ere hori zen, hau da, sujetu urbanoak, hau da, zazpi erlegio desberdin egotea hor, ba, bueno, horrek, etzuena, jola. Beraz, niretzat, hori izan zen, the urban subject in English suena muy bien, no sé cómo suena en español eso. Sujetu urbanoa, baina sujetu urbanoa da. Eta oso importantea da. Eta niretzat, beraz, bukatu nahi dut, eta hau, galetu nahi izokea gauza bat. Hau da, mapa hau, askotan erakutsi dut, baina inoiz ez dut hemen hitz egin. Inork ikusi du inoiz mapa hau, harrigarria da. Esos son unos 10.000 edificios. Mar mila bat eraikin, azkena joan den urtean bukatu zen, utan eta etengabe, ari dira informazioa jasotzen. Batez guri, buriz, zure amona New Yorkin egon zen, edo Utah egon zen, kafe bat hartzen, orduan data horretan dago. Hau da, sistemaren logikak, da gure segurtasunerako, guk herritarrak lehenbizi izan behar dugu susmagarriak. Bai, susmagarriak. Hau da, logika oso partikularra. Hau aipatzen dut, ze hori da beste arrazoietako bat, hirianetan espazio komplejo bat izateko. Hau da, ez bakarrik kasu hortan denok behar dugu hori, hau da, aukera hori historia egiteko, ekonomia egiteko, kultura egiteko, beste egin gabe, estatu baten mende egon gabe. Ez dut, hola, gehiagi
Nik nahi dizuet erakutsi gauza bat orain sartuko naiz datuetan. Hau da, nola iritsi ziren horretara. Dominio publikora. Hau da. Fijatu. Hau dena dira dokumentu sekretuak. Beraz, Amerikar gobernuaren arabera, nor da arriskutsua? Gero konturatzen zara, zer esan nahi du horrek. Enba ingurumen zaleak, hau da, lista, kompletuan, hau da, horretik gehiago dago. Beraz, hau, honek triangulatu egiten du gure artean, hau da, herritarren artean, hau da, eta emigranteak, etorkinak eta bar, beraz, berriro pentsatu beharko dut dugu jendearen gaia nor gara gu. Ez dakit ba. Orain zue gobernu oso nahi dituzu Espainian, ez dute zer esan gorri buruz. Baina, nik utzi diezazuket hori hemen, baina ez dakit interesatzen duen. Guk dakiguna da, NSA, National Security Agency zer egin dezake. Orain, hau, esateko, arrazoia da erdikoa. Nor da kasu hontan, nor garagu herritarrak, ze sujetu mota gara, nik beste proiektu badut, non alegintzen naiz kontatzen, ze eskubideen galdu ditugun, guk, oda, bere ziki Ingalaterran, eta badira eskubide batzuk non galdu egin ditugun. Eta baina guk legean herritarrak eskubide edukitzaile bezala ez gara eskubide galtzen baduzu, hor dago, ez gara sujetuak. Gu gara sistema espezializatu asko, beraz galtzen badugu eskubide bat, hor beste bat irabazten dugu hemen. Beraz oso zaila da lan mota hau egitea. Baina nik uste dut herritarrak sujetu gisa zergatik irango du betiko guk erakutsi ezagutu dugun bezala. Nik hori esaten dut, ze pentsatu behar dugu horizontaltasunean, hau da, ez etorkin, errefuxiatukin, ez besterik gabe, ai, lagundu egingo diegu, ez, hori askotan arriskutsua da, esku zabaltasuna kritikoa da, solidaritatea kritikoa da, baina gehiago egon behar du. Beraz, denok gara sujetuak eta denok gaude galtzen. Batzuk badira, hala ere, irabazi dutenak, eskubideak irabazi dituztenak, baina egia esan, hori kontestuan horrek ere egin gaitu hor badago. Frantzian segurtasun ministerioa, Estatu Batuetan ere, eta segurunez hemen ere badago, Espainian segurtasuna nak esan nahi du, Estatuak eskubidea duela, legea urratzeko. Hori esan nahi du, legearen etendura bat dela motivazio zabalago bat entzat. Orain, gaur egungo testu inguruan, egiten diren gerra asimetrikoak dira. Beraz, Estatu Nazionalak esaten duenean igerrera noa, ba, hori segurtasun nazionalaren txako egia esan horrek segurtasunik eza sortzen du. Hora. Beraz, hor, bai dira, lerrokatze berriak, nola kombinatzen diren gauzak, eta gaur egun ez dago armistiziorik gerra honek iraun dezake, Estatu Batua bere gerra luzeen dago orain. Y no la puede. Eta ezin du bukatu, ez dagoelako amnistizio baterako aukerarik. Lehenengo bigarren gerran bezala eseretezke mailan eta bueno, orain ze gertatzen da. Baina ez dago aukera hori. Gerra asimetrikoak ez dizu hori egiten uzten. Beraz hemen,
gure estatuak ikusten gaituenean arriskutsu gisa. Ze, gertatzen ari da Europako beste herrialde batzuetan. Beraz, hemen, nik uste dut, pentsatu beharko dugula, emigranteena, errefuxatuena, orain, ari naiz, ikusteko zeharreman dagoen gure artean. Hor ere, harreman delikatua da, pentsatu egin behar da, lotura hori. Beraz, erakutsiko dizuet, hau da egin daiteken guztia. Hori da gobernu amerikarra ez daitekena, zertarako. Hau da goza pila bat daude. Gay. Hor. Utziko zaituztet. Beraz, orduan hemen, hainbat mailatan, baina bete guretzat ere bai, herritarrok ez badugu serio hartzen, uste dut elkartasuna dela etorkin errefuxiatuekin erraztu egiten dela maila jakin batean. Hor ere aukerak daudela, aukera positibo horizontalak ez bakarrik estatu bertikalarekin eta bar. Bueno, espero dut nolabait erabilgarria izango zela zuentzat, eskerrik asko zuen arretagatik. Muchas gracias, Saskia, eskerrik asko. Oso interesgarria zure parte hartzea. Orain galdera txanda bat irekiko dugu. Behar bada, ni neu has dezaket nahi baduzu. Bueno, zure hitzetatik atera dudana da potentzial bat ikusten duzula hirian edo izaera integratzaile bat. Guk etorkinei erbesteratuei dagokienez. Zein da handicap nagusia edo ze eragozpen ditugu? Barkatu. Mikrofonoa. Bai, horregatik gertatzen ari dena privatizazio badago eta baita ere dentsitatea desurbanizazio bat azken batean hiri gehiago. Hau oso serioa da. Eta oso ni beti izaten dut parre batekin, baina horregatik nik ikusten ditut bai, hemen zaintza egiten denean, hor pentsatu behar dugu horretan. Beraz, hiria horregatik hori da espazio mugakide bakarra, hor badakizue konflikto bat dagoenean mundu desberdinetakoak. Baina ia ez dago, ze ez dago. Ez dago topaketarik. Baina baita ere, ari naiz hitz egiten, hau da, politikoa, gu gara eskubideak dugunak, baina, esaten dugun bezala, baina hori ere eraiki egin behar da. Hori ez da bakarrik kuestio bat, hau da, asko ari gara galtzen, beraz, serio hartu behar dugu, gu sujetu politiko bezala eta zentzu egokian, hau da, politiko importantea da. Beraz, zuek Espainian baduzue, hor Madriden, Bartzelonan, ekiduzue irudi berriak, baina beste herrialde askotan, asko zailagoa da. Beraz, zergatik, sistema batek ez du zertarako betiko iraun. Zergatik iraungo du hori. Nik uste dut dekadentzian gaudela. Beraz, elkartu nahi dut, denok aipatzen ditugun krisiak, migrantean kasuan, beste krisi mota batzuekin.
pixka bat ikusteko ze espazio dauden. Nik uste dut estatu betuetan puntu honek ez duela funtzionatzen. Guk baditugu, badugu adibide bat, 15.000 zubi ditugu, badakigu erori egingo direla, baina ez dago dirurik. Diru asko dagoenean. Beraz, hilabetero, norbait etortzen da, norbaitek hankamo hausten du, eta hori biderkatu egiten da askotan, hau da, hori benetan ez da arazoa da, hau da, ni zuet bat ateratzen dut, eta beraz, gero batek ikusi egiten du, hemen ikusten da, lurra hartu egiten dela serio, manejatu egiten dela, hau da, hori plantaziotan ez agertatzen. Beraz, nik dudan hori oso luzea da. Baina nik uste dut, nik uste ez finantza oso desberdina dela. Denok behar dugu hori. Beraz, uste dut industria horiek estraktiboak direla. Hau da, plantazio horiek atera egiten dute balore bat eta gero finantzak atera egiten dute. Horren ez dut itzaldi hori egingo. Baina hitz egiten dudanean horri buruz, estraktiboak dira. Eta alarma asko ateratzen dira. Beraz, orduan, garrantzitsua zen, hiri bakoitzak, ekarpen bat egitea. Hala, diskriminazioa, rasismoa, baina azken batean, logikoa sisteman bazegoen. Eta hori ez da, oraindik ere baduena bere ordenamendua egiteko. Beraz, hor neko estraktiboak dira. Beraz, orain egiten dira egiteko gauza batzuk, baina informazioa atera da eta zerbitzu handi bada, kendu ez dena, baina pentsatu beharra da, Google eta Facebook direla negozio estraktiboak hartzen dute eta gero saldu egiten dute. Beraz, gauzak noiz bukatzen dira, hau da, hemen arazo bat egon diteke. Beraz, nik esaten dut horregatik gu jendea. Eta kontrara, zergatik erabiltzen dira orain hiriak, zergatik interes hori, funtzio hori izan ez esaten. Neri interesatzen zait, lur rakentzean, nik uste hori dela. Eta nik uste ditu kontratu berriak, badakite ez dago lege handirik, jabegoaren gainean. Beraz, hiriak pentsatzen dugu, eraikinaren bitartez. Beraz, kontratu berriak, legeria ondirik ez dagoenez, beraz nik uste dut beraiek generatuz joan godirela elementuak etorkizuneko legentzat. Ze hori erosle bat etortzen da, Texasen, eta ez dut aipatuko zein den, baina bere kontratuan esan zuen nik etxeo erosten dut, eta ematen dit eskubidea nik nahi dudan guztia egiteko. Eta aikot horren arte. Hau da, eta hori dago kontratu batean, hau da, Texas dakizuen bezala eskualde bada, baina kontratuak normalean ematen dizkigute pautak legea ezartzeko, eta ez da lege egoki bat izango zentzu horretan, gauza asko elkartzen dira hemen, hau ez da gai simple bat, horregatik nik uste dut elurren erosketekin, Txinak erosizuen Australia erdialdea, ez badakizuen. Eta Txinak, Turkmenistan,
katarrak erosten ari dira lur ugari. Britainiarra, frantziarrak, baina imperio zentzu bat zen. Beraz, esaten duten bezala, edo Ameriketan, zerbait gertatzen ari da. Baina hitz hori oso garrantzitsua da. Eta horlako gauza gertatzen ari dira. Baina ingelesez da hitz bat pixka bat light. Hau da, staff gertatzen ari da. Hau da, ez dakite zerri buruz. Hau da, zerbait gertatzen ari da. Eta baita eskatu nahi nizuke, pixka bat lantzeko, zuk definitu duzun hori, urban subject hori zuretzat zer da. Bueno, nik uste dut, pentsatuz gero, ondo funtzionatzen duen hiri batean, eta ez da zerbait loriatsua, ez baita ere, nik uste dut, hor, konfliktoak, gustatzen zaite, bazar zarroren kontua. Hau da, nik uste dut intermediatu zela komertzioarekin. Eta komertzioak sor dezake zirikoa dena. Hau da, ez hor bazarrean ateratzen da zirikoa. Beraz, iria da, ez ditu zanbetasunik hemen nahi. Beraz, esan beharra dut, nik historio bat atera nun, Guardianekin, Who Owns the City zenekoa, eta gero bidaliko dizuet zerbait. Beraz, editoreak, sektoretako editoreak esan zidan, eskatu zidan, idazteko Maite Garripui bandere gaiari buruz. Beraz, nozio bat, monstro bat dena irian, hau da. Eta hainbeste pasatu nuen, hori eginez, Ankaran bukatu nuen. Gustatzen zaita Ankara izan. Hori New York esate baino beto da. Baina orduan, historia horretan zer egiten dut? Konektatu aurrekin eta online izango da. Hau da, irudi sinestezin batzuk ditut. Beraz, horren ondo pasa nuen, baina prozesu horretan, baita ere, aldatu egin behar da, narratiba, hau da, nekatuta gaude, gauza guztiez, nik uste dut, lan egiteko unea dela. Hau da. Señores y señoras, o sea, yo no soy muy cultural. Kulturala. Ni gaukerian tokitik, ni ekazetaria naiz. Ez naiz prentxakoa, baina eskotan titularrak hor daude. Eta komunikabidetan, zentzu horretan, termino horretan, esaten dute eraman gaituztela ez pentsatzera. Beraz, gogo eta kolektibo bat egitera, gehien bat prentxan ez dutenak irakurtzen, zurea bezalakoa, hau da, beste pentsalari batzuen antzera. Eta komunikabideak irakurtzen dituztenak, eta eramaten gaituztenak, termino horretara. Bueno, baina egunkariek funtzio oso importanteak egin dezakete, beste hitz batzuekin. Hau da, nik ez dakit, nik uste dut hori eskoldatzen dela. Hau da, bai ez, baina hori esatera, baina uste dut. Nola deskribatu. Hau da, benetan interesa hartu dut horretan. Ni kontu handi zentzuten dut. Nola, mintegi batean nola deskribatzen duten ikasketa gaia. Hau da, nola narratzen dugun. Nire liburu berrian esaten dut. Hau da, itzuli egin behar dut. Lurreko mailara birteorizatzeko. Hau da, ekonomia esaten denean, klase ertaina, gobernua, hoiek dira zentzu ez egonkor guztiak. Ze, ez da gauza bera duela 40 edo 50 urte bezala. Beraz, niretzat,
horrek esan nahi du, ez dugula zehatz mehatz pentsatzen. Eta ni zei hizkuntzatan hitz egiten dut eta ez dut bat bera ere ondo hitz egiten. Baina horrek esan nahi du, esate baterako italieraz, batek nahi balin badu ardo bat New Yorken, I want some wine, esaten du. Italieraz, txiborre dun poti bino. Bera, zora gauza, imaginatu ze alde dagoen, edo frantzesek. Beraz, nire hizkuntza asko ajola zait. Baina, nola kontatzen dugun, eta hor ere sortzen da auzi hori. Hau da, errefuxiatu emigranteen auzia. Kategoria da, hori da erabili nahi duguna, edo beste bat erabili nahi dugun. Izan daiteke errefuxiatua, migrantea, esan nahi du arazoak. Nola lagunduko diogu elkarri, nola sortuko dugu saiestu arazoak izatea. Nola bait, kiribil batean sartzen zera, beraz, ez, unetxo bat. Hemen beste zerbait ikusten ari gara. Hau da, zilegitasun handia dute, baina ni intelektuala naizen aldetik eta akademikoa naizen aldetik eta ez dut botererik berrantolatzeko hizkuntza aurkitzen dut. Hori importantea dela. Behar bada orain, nik hau ikusten dut hizkuntza sexistarekin gertatzen dena, sexista eta ex-sexistarekin. Bueno, ezagutu ditut, neska baten modura jotzen duzu, ez, agian ez duzu, zakezu, ez duzula, oso xabe jotzen duzula, bai, nik ezan nire gaizki jotzen du, baina ni izan jotzen, noski. Bai, bera, horrela da. Ez du ezer biolentorik nahi, ez luke inoiz ezer hautsiko. Bai, aplikatu, orain, hizkuntza sexista, ez sexista, aplikatzen diogula pentsamenduaren gizarteari. Bai, hori adibide ona da. Hor, beti dago norbait, beti historia hartzen duzu kontuan. OED bezala, Oxford English Dictionary bezala. Beraz, nola hitz batek aldatu dituen bere erabilerak eta bar. Nik uste dut, bueno. Eta, bueno, ez badago galdera gehiagorik, badakizu elkarrezketa eriketa dagola zuentzat nahi zuentzat, uste dut galderaren bat dugula hortik, bai, mesedez, bestela nik galdera mordo bat dut, baina beda, elkarrezketa askoren artean denean. Hiriari buruz ari zarela, hiritarra sortzen da, hiri herritarrak eskubide dun denean, iraultza frantziarrekin, hiria, ez baldin badakizu, Espainian oroar, Euskal Herrian ere bai, hemen txarrean dena edatzen da, hemen, frankismoaren ondoren, zabaldu zen teoria bat da mundu guztiak izan behar zuen bere etxearen jabe, ez Europan bezala. Alemania este baterako, hemen Gipuzkoan, '93, beraz, utzi gintuzten gazte guztiak bankuen eskuetan, mafiaren eskuetan. Eta orain krisia etorri denean, lanik gabe galitu den mundu guzti hori eta ordaindu ezin izan duena hipoteka, galitu da pixuri gabe, baina harrigarria bada ere dirua sortzen bankuari. Hau da, pertsonari zibilik in eginda, bai, ados. Eta orain, beste adibide bat emateko, estatu batuetan, guk herritarrak nolabait esateko, eskaini genien ikaslei bankuen bitartez, eskaini genien estatuak dirua 2%-an ematean. Eta bankuek hartu zuten diru hori,
eta ematen ari dira ikaslei 1,7. Eta gainea lortu dute lege bat esaten duena inoiz ez dela egingo, hau da, zuek Espainian emandako bezala. Beraz, banku porrota positiboa da. Beraz, ikasle pobre horiek horretan ari dira. Baina lortzen denean eta trilioi badirenean, orduan finantza diek esaten dutea hori egin dezaket. Eta hor hasten da kontua. Beraz, finantza ez da bankua, baina denok behar ditugu diru maileguak, baina ez mota honetako konponketak. Hau da, asko zere tartekoagoa. Baina ez nik uste dut une hau nahiko txarra dela zentzu horretan. Eta Espainian ikaragarria da. Baina Europako beste herrialde batzuetan, hau da, hori da pertsona bai adanik ez dagoena, zibikoki. Bai, hori esan duzu. Bai, irudi boteretsua da. Baina Espainiako konstituzioak esaten du eskubidea dutela etxe bat izateko, baina gero hori garatu egin behar da. Orduan, urte hauetan guztietan, inorez da gogoratu horretaz. Hau da, Europa mailan, esan digute, bi aldiz, Europa Espainiako legeak erreterren aldekoak direla, hau da, legea berritu zen, ba, bigarren aldiz gauza bera esan zuten, hau da, ez dugu gobernu bat izan, banko bilakarroak izan direna, hau da, utzi gaituzte bankoen izenean. Beraz, hiriak horrela ezin du atsegina izan herritarrentzat, baina hala ere, hipoteka lurroiek kobratu dutenak hasieratik, hau da, ez jetxi dirua jesten dela, baizik eta lur bat izatea, orduan bankoek ez dizute zero batetik jesten. Beraz, orain, Europak esan du hori ilegala dela. Hau da, hemen, auzitegi gorenak esan zuen ilegala zela, baina sententzia aurretik, eta Europak esan du ezetz, ilegala dela hasieratik. Beraz, herri honetan izan ditugun lege guztiak, eta gobernuaren ekintza guztiak beti egin dira, hiria ez dadin txarra izan, herritarrentzat ze hor etortzen ziren bankuak, bizi ziren herritarren esku, baina orain Eusko Jaurlaritzak atera ditu zuzentero batzuk esaten ez dela eraikiko. Orduan etxe bizitza utzik daudenean, ni Tolosako naiz, hau da, 18.000 eta 750 etxe utz daude. Hau da, daude auzokoen esku. Beraz, ez dut uste hainbeste auzoko aberats ditudanik. Beraz, horrek esar nahiago du utzik izan. Beraz, krisia etorri aurretik, hemen pixuak horren beste igo zirenez, hiru lau bider, ba, jadanik, ari ziren, 50 urteko hipoteka bidez hitz egiten. Eta egoera hori da normaltza jotzen zena. Eta krisia etorri zenean hori zen normalena. Beraz, normaltasun parametro horiek ere ez dakit nik egia esan, ez ez. Nik ez dut inolako komentariorik honi buruz. Esan behar dut, batzuetan, esate baterako Japoniako gobernuak garatu zituen 3 bilioi handiko hipotekak erraztu izateko etxeen erosketan, nik ez dakit hori positiboa izan ote zen, orduan positibotza jo zen, baina ez dakit arrazoi duzu, euskalo. Baina nik uste dut, azken 30 urtean pasatu dena nahiko estremoa dela. Ni nire liburuan asko dut horri buruz 30 milioi pertsona, bere etxetik kanpo daudenak, banku zentralean, hori da efektu finantziero bat, horrek ez du zer ikusirik etxeko jabetzarekin. Tresna oso ona izan zen. Nire kompleksuak, diren tresnak, asko erakartzen naute. Hau da, funtsezkoak direnak, hau da, tresna bat izan zen. Zer ikusia zuena inbertsore handien aldekoak, hau da, interestasez nekatuta zeudenak. Beraz, emaiazu, bai, eta hortik sortu zen hori, hau da, Europar gobernuak bihurtu zuen ilegala, orain Europan dago, eta Indiako eta Txinako klase ertainera iristen denean ikusiko dugu zer gertatuko den.
hau da extrakzio instrumentu bada, subprime mortgage ditzen diote, hau da hipoteka merke bat, baina hipoteka oso apala, ez oso kalitate altukoa, hau da, ez du inolako zer ikusirik etxe bizitzarekin, hau da, ez du inolako zer ikusirik aktibo horrekin, bueno, ez dizut azalpen guztia emango orain hemen. Baina hauek dira distortzioak, hau da, azken elementu bat komentatu nahi dut. Ez nik bukatzeko, ez bakarrik komentatu blokeen kontu hori. Bueno, hemen Madriden, nahiz eta jende asko egon, Madrilgo alkatesak bloke osoak sartu zituen multinazionala arraroen, beraz. Bueno, estatu batu, ez dakizu zer gertatzen ari denan. Estatu batu eta noso gaizken. Hor dualismo bat dago. Batzu bentsat oso ondo dago eta beste batzu bentsat ez. Bueno, jarraituko dugu. Beste galdera bat egin edizute. Gaixo. Ze proposatzen duzu Lost of Habitat horretan zer egin dezakegun horren aurrean. Bueno, hor ez dago erantzun simple bat. Hor badau direktore asko jokoan jarri beharrekoak. Eta hori maila askotan irakurle batzu globalak, direktore batzu globalak dira, besteak ikuste dut puntu honetan egoera batean gauden hon eskuartze bakoitzak garrantzia duen. Ni izate baterako egiten dudana nire ikastaroa global urbanizen engurumen azetze egiten dugu eta esaten dugu hau dela resilience kontuan, hau da gonbidapen bat, hau da nola egokitzen garen, nola egokitzen zareten zuek, ez hemen lan egin behar dugu hori egiten ari naiz material science egiten ari den arekin, biologoekin esate baterako orain biologo bat tekarkitu du bakterio bat, ez badu ur organikoetan jartzen, orduan sortzen duguna, sukaldean, komunetan, jatetxetan, arazo handia da, hau da. Eta bakterio hori bere bizitza eginela ur organiko horietan, horrek sortzen du molekula bat plastiko batetik, baina biodegradagarria horrela doa. Beraz, digitalean horrela dela. Normalean horrela da. Beraz, kapturatu behar da. Hiri batean dena ingurumenarekin lan egiteko moduan. Eta horiek dira niretzat ibilbideak. Hau da, zientzialariekin eta bar. Baina gero, praktika lekuan bihurtzen da. Hau da, plantation, zau da, desastre bat hori da, lurra hiltzea. Beraz, asko egin dezakegu, baina zuek badakizue. Oain, ez dakeguna da, zate baterako, aurkitu dute, kasko polarra urtzen ari dela. Beraz, inoiz ez dugu hori bizi izan. Otro tipo de vida, eh? Así que... Eta badago, beraz, biologoek ere esaten dute, bakterio kontutan, baina ingurumena gure bizitza da, gure gorputza da. Eta ez dugu ezagutzen, oso ondo, mikroorganismo mordoa gure gorputzetan bizi direnak. Beraz, nik niretzat horiek dira bektoreak. Eta resilience hizkuntza oso hitz ederra da, resilientzia. Baina, bai, ez da beti lortzekoa. Beraz, ni gogorra naiz eta nire etxeak egiten ditut modu horretan. Baina uste dut hor badagoela taldeen gerota handiagoa leku askotan. Benetan ari direnak ezagutzaren erditik, nik uste dute hirien
buruzko diskurtsoa oso elementala dela. Politikak, bai, horiek behar ditugu, baina zu zure etxean egon zaitezke, politika bat idazten ez. Lan gogorra dago egiteko. Hori da nire kondi holandarra naiz. Guk benetan eraiki behar izan genituen gauzak. Eta badakizuen, hemen kontua ez dela, bai, hemen Pasaian egon da proiektu handi bat, eta baita ere nahi izan dute, bai, hemen ondoan. Norentzat da portua? Proiektua orain, proiektu negatiboa den gurumenaren zat, baina norentzat izango zen, ekonomia, tokiko ekonomiaren zat ez. Nire galdera da, lehen proiektuan 23.000 alegazio egon ziren eta gobernuak pixkat bigarren proiektu datera dute, nire galdera da. Hor, habitat asko galtzen zen, landa lur handia zen, portua ere kezaguarri natural bereziak zituen, leku babestu batean zegoen, beraz, azkenean, zein da mekanismoa hori gelditzeko. Ez zuten zuten, bueno, hemen, borroka etengabea da. Orain, zuek, bueno, lidergoak dituzue, ez dira serio hartzen, baina gehienek dituzte nozioak eta ezagutza batzuk. Dituzte oso nozio modistak, modaren araberakoak. Beraz, kategorietatik atera beharra dago, baina soziologoak ingurumenean lan egiten dutenak, kejatu egiten dira politikak praktiketan hori dan importantea da, baina ez du da jola, hori ez da nahikoa. Beraz, nik uste dut, denok izan behar dugula, espektru oso zabala eta mobilizatu egin behar dela, horren esan behar da, biologo gehienek ez daudela interesetuta horretan, baina badira batzuk, ikerketak egiten dituztenak ikusteko, nola lan egin zakegun biosferan. Bakterioak horiek dira elementu nagusiak. Baina, borroka bada. Baina, nire liburuetako batean nik galdetu nuen nola aldatzen da sistema. Eta, nik ikerketa dexente egin nuen sistema bat ez da aldatzen dena aldatuz. Sistema bat, komplexu bat, gizarte bat, ekonomi bat, aldatu egiten da askotan, erabili egiten dituenean, badituen gaitasunak, baina beste logika organizazional batzu edo konkatuz. Beraz, biologoaren ezagutza ez da bakarri biologiarena, baita ere, hiriaren gobernuarena da, zute baterako. Hau adibidea, simplea da. Que es otro tema, pero eso tiene un elemento positivo. Elemento positivo bat. Hau da, badakizue aldaketa radikalak ez duela esan nahi dena ustea eta berriro astea. Hori ez dugu egingo inoiz. Baina guk dugun gaitasunetako bat da berriz posizionatzea. Nik uste dut importantea dela. Baina horrek esan nahi du, hori da, disziplina artekoa. Kolumbia Unibertsitatea perfektua da horretarako, nik hor kontaktua dut, nik badetute zientziatako ikasle mordoa. Eta haiei izugarri gustatzen zaie. Badituzte ezagutzak, beraz, unibertsitatea oso espazio berezia da. Baina irakasle gehienak oso itxita gelditzen dira. Hau da. Doktoregoko ikasleak ere arazo badira, zeberen karrera dituzte, lortu behar dute, liburuak ergiteratzea. Beraz hori talentu galera bada, proiektu honentzat, niari nahi zen pentsatzen honetan, bai berkatu.
galdera batekin nahi nizuke. Korre elektronikoz bidali digute eta zerikusi handiagoa du gai globalago batekin. Hau da, galdera hau zuretza da. Galdetzen duzu ia Europar Batasuna espazio multikulturala den. Erakulte multikulturalak dire. Oso arrazonamendu zabala egiten du, erresumitu egingo dut. Planteatzen du multikulturaltasun auzia enbat talde etniko kartzen dutela parte. Baldintza beretan. Beraz planteatzen du Europan nagusi baldima da arraza zuria eta Kristo erlijioa benetan hitz egin dezakegu multikulturaltasuna hemen Europan. Bueno, beti izan da proiektu parzial bat hori badakigu. Ez dugu lortu modu nagusia izatea. Baina niretzat kultura terminoak nik erabili egiten dut oso modu zabalean. Hau da. Adibidez, sistema finantziarioa badu kultura bat, baina kultura hori kultura asko daude. Beraz, gure sistema ekonomikoak kultura ugari dituzte, hori ere landu beharra dago, egia da. Baina distintzio hori da intelektual batzuen eginkizuna. Hor nahi dutenak aztertu hori. Ni ez naiz horrelakoa. Ni nago beti mugan. Hau da, hor dago paradigma ahul. Azaldu egiten du. Hor jende gehiena hor dago. Beraz ni ez. Nik nahi dut paradigman aurrera egin. Non, ja, nik gero konturatzen ez, hori dela nire espazioa, beraz niretzat elaborazio hori dena, interkulturalismo, multikulturalismo oso interesgarria da, baina ni horrek ez nau mugiarazten, hau ez da bizuala, ez, hau bidele egin gaituzte, hau gai oso importantea da. Bueno, ez nuen egia esan etorri behar ona. Nik ezin dut horrekin lan egin. Kategoria horiek hain ezarriak daude. Ez. Ez holandar eszeptikoa ateratzen zait. Nik nahi ditut gauzak aurkitu. Hau da, nik uste dut pertsona garrazoia duela. Eta hor baita ere gai horiek manejatu egin behar direla. Ni mire, senarrak kultura egiten dut handik ez. Beraz, urban subjektori beti izango litzake hiri bat, Europar Batasunaren barruan. Ez, hori sujetu bada, ez da sujetu raziala, ez da genero sujetua. Ez, urban sujetua elementala da. Oso gauza gutxi gertatzen dira tartean. Baina konektatu daiteke beste batzuekin, zate baterako minimalismo horrekin. Eta horrek aukerak ditu. Esan beharra daukat, oraindik ere dugun kontzeptua zaila dela. Baina nik beti egoera bat dagoenean, esaten dut, bueno, une honetan denok urban subject gea. Ez da lodia, ez dira gauza asko. Beraz, ikusteko moduak dira. Hau da, klasifikazio bat. Eta horri esker, interpretatu egiten ditut hainbat egoera, elementalak, zoragarriak direnak. Eta kauza bera egiterakoan, hau da, Occupy mugimenduak hori sortu zuen. Da, zer egiten zuten, nola egiten zuten, hori behar genuen. Gure etxean, gure etxe barruan, eta ospitale batean,
eta operantzoki batean. Bestela, ez da sortzen eta Europar batasunea zailagoa. Bai, baina, Europar batasuna hemen benetan arazo bat dugu Europar batasunaren interpretazioa egiteko orduan ze zuk esaten duzunean hitza duzula beste belaunaldi bada. Nik London School of Economics ikaslearekin oso Europarrak direnak. Hoiek dira hiriko subjektuak beren herritera itzuliko dira, baina hori beste zerbait bada. Hau da, hori ez da askoz ere errazagoa da guretzat, baina niretzat erraza da ze beti ikasleekin nagoelako. Baina konturatzen naiz politikoen kasuan, gaur narratiba ematen digutenen kasuan, beste belaunaldi bada. Nik uste dut jende honek badituela musikak, migrazio ugari izate baterako. Baina zer ikusia dutenak ekitaldiekin. Uno de mis estudiantes de doctorado en Chicago hizo una tesis sobre esto, ¿no? Ikasle batek tesi bat egin zuen hauei buruz. Hau da, mundu bat dago, zirkuitoak, datak, bere mapa dutenak, eta gazte hoiena dena, eta trans-europarra dena. Beraz, nik aipatzen dut, ze adierazi egiten dugu zerbait. Beste manifestazio bat izango litzake, ingelesei dutakoa, inbertsio polakoa. Hau da, 150 baino gehiago, Poloniara itzuli ziren, baina ez zeudelako pozik. Baizik eta Poloniak horiek badituzte beraz etorkin horiek itzuli egiten dira Poloniara kapitalarekin. Beraz, hori ez da aurrezki batzuk ditudala, besterik ez. Beraz, etxe bat erosi dezakete. Baina sentitzen dira konektatuta bezala. Hau da, politikariak bi herrietan, eta ez da egia. Bueno, no sé si... All right, I'm ready for a nice glass of Basque wine. ¿Ustedes hacen vino en País Vasco? ¿Qué tienes usted, Euskal Herrian? Bai. Bai, horrela da. Bueno, va presnago ardotxo bat hartzeko. Bueno, ederki. Bueno, Arabako Errioxa, ardo bikaina, txakolina ere bai, ardo txuria. Danetetik daukago Euskal Herrian, bai.